Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskara lau da esan gure pele herrian. Handikan baitu korrikak hasiera berria, Bilbon ospatzeko tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen du lehena. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskaldunak herrietan ahaldun gaitezen. Eta gure mintza eraz denok arrogago zen, gure beletik Bilbora lekuko agiratzen. Izakatia eten gabe oro glaster guazen. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskaldun den guztiak burua altxabezan. Gorenean ikusteko Euskaldunon hizkuntza, korrikazale guztiek hauxe eskatzen dute. Nola zabaldua dagon prezia bezate. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Euskara da kanporata, denok korrikara. Gogoa konplide zala, euskal jendarteak. Euskaldun bihurtuz datozen urteak, 10 egun eta gauez korrikata euskara. Euskaldunei eskerrak, pizturik zugarra. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Bai, nahiko hunkigarria da. Ez daukagu hitz gehiegi esateko. Bueno, beti bezala korrika guretzat itzordu bat izan du da, eta oraingo honetan aita goguan izanik eta auta beste, berexiagoa nola esatearren, ez? Baina, noski baietz. Oso hunkigarria eta emozionatuta eta gure izkutsuko geha, eta korrikarenak. Nik buruan daukat, beti zeren etxian, lehenengo edizioa intzanetik aitak eramantzula testigua, bertan zeukan, etxeko gelan jarria zeukan bere lanak egiten zituen tokian eta antxe zeukan paretan itxatxia. Eta guretzat etxeko dekorazio puntu bat izan da beti danik dorsal hori. Abiada din korrikan, Euskara da kanporata, denok korrikara. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskara da kanporata, denok korrikara. Lauda esan gure pele herrian. Handikan baitu korrikak hasiera berria, Bilbon ospatzeko tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen du lehena. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskaldunak herrietan ahaldun gaitezen. Eta gure mintza eraz denok arrogago zen, gure beletik Bilbora lekuko agiratzen. Izakatia eten gabe oro glaster guazen. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskaldun den guztiak burua altxabezan. Gorenean ikusteko Euskaldunon hizkuntza, korrikazale guztiek hauxe eskatzen dute. Nola zabaldua dago prezia bezate. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Repeletik Bilbora, abiada din korrikan. Euskara da kanporata, denok korrikara. Gogoa konplide zala, euskal jendarteak. Euskaldun bihurtuz datozen
Urepeletik Bilbora, abia dadin korrika, euskara da kanporata, denok korrikara. Urepeletik Bilbora, abia dadin korrika, urepeletik Bilbora, abia dadin korrika, euskara da kanporata, denok korrikara. Euskara da kanporata, denok korrikara. Euskara lauda esan, gure pelle herrian. Ikan baitu korrika kasibera berria, Donostiako tamba kilometro azkena. Salvadorren babeslean, emanen du lehena. Urepeletik Bilbora, abia dadin korrika. Urepeletik Bilbora, abia dadin korrika, euskara da kanporata, denok korrikara. Euskaldunak herrietan, ahaldun gaitezen. Eta gure mintza eraz denok ardo gagozen, Urepeletik Bilbora lekuko agidatzen. Izakatea etengabe, oro glaster guazen. Urepeletik Bilbora, abia dadin korrika. Urepeletik Bilbora, abia dadin korrika, euskara da kanporata, denok korrikara. Euskaldun den guztiak, burua altxabeza. Morenean ikusteko euskaldunon hizkuntza, korrikazale guztiek hause eskatzen dute. Nola zabaldua dago, prezia bezate. Urepeletik Bilbora, abia